Ze pasta erabiliko dugu gaurko errezeta egiteko? Karritu zure superpasta hauek, esan zer jungo zaion ondo gaur itxaskiei? Nik uste dut, oberena izango dela berakatzadun pasta. Gari eta berakatza. Berakatza, osea, batzu jakin, Bai. Ze berezia, zein da? Emaz egiterakoan, hauze, hartu bat? Hartu eta ekarri, erabilingo deuta. Hauze, direz taillarinak, gari integrala berakatzagaz. Bueno, eta izaskun, hor ikusiet, egurra ekarri zu dotoria, pastak bai, pastak dotoriagoak dira guanik eta, Txaramela, nun dago, nun zaudete? Bueno, gure obradorea muskizen dago. Muskizen dago, bai. Vale. Eta han egiten dugu prozesu guztia. Bueno, zerealak ekartzen dugu kanpotik, baina bertan deko gorrota txikitzu bat, eta bertan eotzen dugu zereala, etzen dugu irina. Osa, grano osua ekartzen dezu eta zue xetze zue, Hori da, bai. Kentzen diogu uneko bosta marra, ze guztiz integrala jatea bez ez da oso komenigarria, baina egiten dugun pasta guztia integrala da. Horreri ematen diogu garrantzi asko. Hori da, eta esan behar dana integrala da, baina ez dezue, nik esaten dut dala salbaua, no? Euskaraz nola esaten dezu, Saie. Saie. Dan erabiltze zue saia, edo esan dezu pixka kentzen dezuela? Hori, kentzen dugu uneko bosta marra, eta hori oioi ematen diogu, azkenean esatirik handienak jatea ez da komenigarria. Oberena da, ondo txikitzea errotan, gure errota elektrikoa da, baina arriskoa da. Eta hori, lortzen dugun irina, uneko 80 marra integrala da. Eta oso garrantzia asko ematen diogu horreri. Hori garrantzitsua da, ez da? Batzutan, nik ere bai, gari integralana, ez integralana, jendiak ondo ulertzeko, ni okinen naiz, pixkatu ulertzet, Asunto da, integrala, azkenian, ia inoiz ez da jan integrala. Beti errotetan, bai arrisko errotetan da leno, bai pasatzezan iragatz batetikan, eta beti ematezan oliuei edo ganaduai, pixkat fibra esateana, sala, eta guri barrukua jatezan. Baina garrantzitsuena izatea, garia osoik anxetuta egotia, bai germena bertan egotia, bai almidoia bertan egotia, eta bai asalan pixkate bai egotia, ez da? Hori da. Bai, azkenean irin zuriari kentzen diote germena, eta germenan doaz bizitza, ez da? Hori da, hor dago bizitza, gariaren bizitza. Eta, bueno, integrala esateaz aparte, ematen diogu garrantze bai, ekologikoa, edo, guk deitzen diogu agroekologikoa. Ez da bakarrik ekologikoa, baizik eta bertako ekoizlei erosi barazkiak, edo, pastari botatzen dizkiogun osagai ezberdinak, ez? Hori da, pastaren beste punto garrantzitsu bat. Ez egiten dituzuen pastak. Ni bakit pastak normalin izaten da, semola de trigo duro, ez da? Bai. Esplikatu jendia izaran zehazki hori nola dan gari hori edo... Bai, ezkenean pasta egiteko erabiltzen den garia da gari gogorra. Ogia egiteko erabiltzen da gari biguna. Orduan, gari gogorra ehotzen duzunean errotan, lortzen duzu semola. Eta gari biguna ehotzerakoan lortzen dugu irina. Orduan, horregatik ikusten dugunean pakete bat endan, ikusten dugu semola de trigo duro. Hori da, eta bestia zan gari biguna, baina hori ogia egiteko erabiltzea. Hori da, bai. Gaur egun asko erabiltzen da pasta egiteko, baina berez betikua da gari gogorrakin. Hori da, bai. Ez, ogia egiteko gari bigunagaz, Bai, hemen esan pasta egiteko. Bai, egin daiteke gari bigunagaz be bai, gari gogorra deko gluten apur bat gehiago, eta ematen dio pastari, elastizidade hori. Eta ere, guk horregaz hasi ginenean pasta egiten ez genekien hori. Garia, eta egin genituen saiakera batzuk gari bigunagaz. Baina, konturatu ginen, gari bigunagaz geratzen dela pastosoagoa. Masa, hori da. Orduan bai da punto bat garrantzitsua. Horregatik, gaur egun erabiltzen dugun garia, bai adolizetik ekartzen dugu. Hemen ez da ikusten gari gogorra? Ba, genuen saiakera batzuk Nafarroan, baina naiz eta gari gogorra erein, ez da guzti zeltzen, ez dagoelako eguzki ordu nahikorik. Klimagatik ez da? Hori da. Eta bai erabiltzen dugu bertakoa, Nafarrokoa, espelta, bai da lagari bigun bat, eta gero egiten dugu pasta bai sekaleagaz. Eta hori bai ikartzen dugu Nafarroatik. Bikain, eta pasta hori guztiak esan desuna, bat fekaleana, bestia espeltana, gariana, iten dituzu euneko un espelta, euneko un sekalea? Bai, euneko un. Bai. Eta hori zer daka, ura, irina? Bai, eta gero, hasi ginenean, batzuk zaten zuten, dauz neska batzuk hor egiten dutela pasta letxugagaz. Letxuga eba egiten duzue? Ez, baina barazki, baina betatzen diogu, sasoian dagoen dauzen barazkiak edo espeziak.
kurria, kurkuma, jengibrea, baratzuia kasu hontan, ez da? Hori da. Eta nola sartzen dezu hor baratzuia? Zer da, baratzui deshidratatua o baratzui normala? Deshidratatua eta hautzean. Hautzean, bale. Bai. Eta barazkiak, gehienetan egiten dugu, hoberena izango zen, igual deshidratatzea, baina egiten dugu, hau zelan moztuko, txiki edo? Bai, hori lauki txikitanin, gero hor birrinduko zutana. Bueno, klaro, ia da. Baina bai, pizka txikitzen bat... Guez gara zukaldariak, Epa, zehose, bai, obradoren ibiltzeana erdi zukaldari da, Bueno. Hori, barazkiak gordinik botatzen dugu gehienetan. Osea, ur gutxio bota eta barazki gozoikan bota, hori da, egiten dugu olako pure antzeko bat, edo ura eta barazkiarekin. Bale, osea, egiten dezue sumo bat barazkina bezala, eta sumo horrekin egiten dezue, bale. Jendeak ero esateuna, ni semek berdura ez du jaten, da emate jot pasta berdura, na. Horrek balio du berdura jatia bezala, pixka trampa da. Bai, a ber, zeo zer balio. Zeo zer egiten du, baina barazki janin berdia, barazki ez. Bai. Ezkenean kantitatea ez da inbestekoa. Ez da inbestekoa, ados. Bueno, eta izaskun, eta barazki horiek, bertakoek izango jala pentsatzete bai, ez da? Bai. Hasieran batean guk ekoizten genituen, baina, bueno, danagaz ezin genuen. Benetan, zuekin dana, baratzata dana? Bai, hasi ginenean, frente asko genuzkan zabalik, baina oraintze, alboko ekoizlei, ondoko ekoizlei erosten dizkiogu, bai. Ze ona. Zein da iten dituzuen barazkin, esan dezu sasoikoakin, baina mota asko indituzuen, bereziak, gu normalen ikusten dira, espinaka, edo ikusten da, normalen espinaka izaten da, berdena, ez dira gauza asko gehiago ikusten. Espinaka, kalabaza, remolatza, porrua, kipula, berakatza, bai. Eta arrakasta gehiena zen edaka, edo zeintzuk saltzen dira? Kolorea dauzkatenak. Kolore dunak? Bai, remolatza duna, ikustu da dela gehien saltzen dena horregatik. Gero, agian ez da gozoena, baina bakizu begik. Bai, azkenean begiti jaten dugu, gehien bat erosteko garaian, da gero etxian, urrengo paso baino, bai, erosteko garaian begiak asko iteu.